Cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Se acabó la espera. Ahora te llevamos la nueva pizza tres pisos por 7,95. Aparte ikusi duzunen, ba, ikusi izan arrengo zatean, ba, etzala golik, ba, golaukerak egon zian, baina etzala azkenen baloi hori sartzen, no? Ta azkenen hiru puntua lortu zian, hori ez dela garrantzitsua, azken finean, eta eman zugula bosgarren garaipen jarrai hori. Eta azte honetan aia gogor lanen, ba, seigarrengo garaipen horren bila juteko. Noski, osea, gure hemendik tenpora bukarako helburua da kopa klasifikazio hori mantentzea eta ba, gehitzen jutea puntuak eta partidu gehitzen jutea eta bueno, jungo da Valentziara nola ez, ba, garaipenaren bila eta konfiantza osoz.